dute, Israelek Gazan egindako genozidioa salatzeko mobilizazioak, ze irakurketa egiten duzu atzokoaren ondoren? Eraginik izango duela ezertan esango zenuke? Nik, esan behar dut, hemen herri honetan, sensibilitatea dugula, eta jendea konturatzen da, zelango sarraskia izan dan Gazan gertatutakoa, eta Israelek neurri, muga guztien gainetik, salto egin dagoela, ez da? Eta neurri gabeko sarraski bat izan dela, eta horren aurrean, jendea erantzuten dau, sensibilitatea dauka, eta nik hori uste dut, arro egiteko arrazoia dela. Eraginik izango dauen, betu, esan behar dautzut nik ez dut uste Israel guri begira dagoenik, eta salaketak egin behar dirala eta baina greba egitea gaitik ez da bake sendo batera helduko lehenago. Eta ondino, handagoan egoera, nahiko makala da, ikusiko dugu zelan garatzen dan, bi estadui buruz hitz egitea erraza da, eta nik uste dut hori azpimarratu behar dugula, baina gero lurgainean jarrite, bertan gauza komplikatuak dagoala. Gazako gizartea ez da jamaz bakarrik, badagoz gizarte klanikoa, orain hasiko da, boteren banaketa horretan mugimendu batzuk bebai, hor dago Israelgo gobernua eskumatarra, eta Netanyahu epaiketetan zegoena, orain behin bakea lortuta zer gertatuko da gobernu horrekin jausiko da, eta orduan hainbat gauza argitu beharko dira, eta ikusi behar dugu. Zai egon behar dugula, bakea eskatu behar dugula, greba eragina izango dagoela, politikoki ez dut uste, esango eraginik, baina, uste dut, Eusko Jaurlaritzak egindako mugimenduak eragina daukiela, esate baterako hor, laguntza motea, dirua motea, eta hori holako gauza konkretuak bai. Atzo, Ela sindikatua zuen egoitzaren aurrean izan zen une batean, eserialdia egin zuen, leporatu zizuen hipokresiarekin jokatzen duzuela, eta eskatu zuten Israelekin harreman komertzial, ekonomiko eta militar oro eten behar dela. Interpelatuta sentitu zarete? Ez, baina, gure egoitza horrean hainbat manifestazio maitzen dira, ez dakize gaitik da gonzaletasun hori, ez da, eta Ela batez bere. Niri deigarria iruditzen jata, batzuk pentsetan dabela, kausa batzuk eurenak direla bakarrik. Eta ez jakie guztetan, hasieratik, esate baterako, nik urte bidirela, iaia, Israelen kontrako gauzak Madrileko tribunatik esatea, edo Eusko Alderdi Jeltzalea argi eta garbi esatea, sarraski bat zala, eta etzegoala ados Israelgo gobernuarekin, eta orduan gertatzen da, esate baterako, Azpeitiko batzukien, Palestinako bandera egotia, eta GKS-koak kendu egiten dabe, edo orain, Elak holango gauzak esatean interpelatuta ena sentitzen, uste dut oso argi jokatu dugula, behar dan moduan, eta hartumonak apurtzea, hartumon egon eukiko dabez, enpresa batzuk, eta da gainera, azkeneko lege dekretuan, Madrilen botatu egin zana, guk aldeko botoa, eta holan adierazi genduan lehenengo momentutik, armen salmenta eta amaitzeko, orduen, hau da, betiko seinalamenduak, eta manifestazio asko, batzuen aldetik, beti amaitzu behar dira, Sabin etxe aurrean, zerikusirik euki, ala ez. Nola nahi ere, iruditzen zaizu, armen enbargoa gauza bada, eta armak saltzen dituzten enpresei muga jaurtzea bada, bestelako hartu emar komertzialetan egon behar dela etenen bat, atzo boikot Israel da gehien errepikatu zen oioetako bat, iruditzen zaizu ekonomikoki isolatzeak izan dezakela eraginik presioa senti dezakela Israelek horrekin, edo ez da komeni gaioi horretan? Nik uste dut hori enpresa bakotxak aztertu egin behar dagoela, eta eusteko gauza da, hemen enpresa bat seinalatu egin da, baina
hainbat dauz, estaduan eta Euskadin bebai, eta zango neuskizu, ez bakarrik merkatal hartu monak eukinde, baita ere, Israelen produzioa egiten, eta hemen dauda denetarik. Eta gauzak simplifikatu ditzen dira normalean mezuak emotean. Baina, hori enpresa bakotxak nertu behar dago, lehenengo, armekin lotuta dagoan, ala ez. Zer egiten dago, zelango eragina egiten dago, eta ia, ikuspegi moral aldetik, jarraitzu behar duen ala ez, eta hori neurtzea eta kasu bakoitzan erabakitzea ez da erreza, kasuz kasu ibili behar geunke, eta langileek erabaki behar luki, bai. Aipatu diguzu, Gazarako indarren den bake plan horrek orain oztopo asko izan ditzakela bidean, berez plan hau Trumpek bultzatutakoa izan da, eta eszenaratzea ere Trumpen ikuskizun bihurtu da. Hor ikusi genuen, eszenaratze hortan Egipton ikusi genuen, Sánchezi bostekoa ematen, gauzak ongi egiten ari zela esaten, baina gero, estatu batuetara bueltatutakoan etorri da mehatxoa, naturako finantziazioa areagotzen ez badu, zigortu egingo duela Espainia. Honei lotuta bi kontu galdetu nahi nizkizuke. Batetik, Espainiak iruditzen zaizu gastu militarra areagotu beharko lukela, ontzat emango zenukete hori, eta bestea, Trumpen mehatxuak ekonomian, euskal ekonomian izan dezaken inpaktuak kezkatzen zaitu? Bai, Trumpek ez bakarrik bere plana eta Trumpek lusatu indau burruka Gazan eta lagundu indautzu militarki Israeli. Berak, nahi esan duen arte. Gauzak holan dira, ez da? Ze bere babes barik, ziur asko lehenago amaitzuko zen. Gastu militarra areagotzea nik uste dut ezinbestekoa dela, Europak holan adierazi dagoelako, eta, Gazako eszenario utzita, joan gaitezen Europako ekialdera, hor jarraitzen dau mehatxua, eta gu, urrun bizi gara, baina mugan dagozen guztiak, bai Baltikoak, Polonia, Finlandia, Eskandinabo guztiak, oso urduriz dagoz, Errusiako mehatxuekin. Gogoratu daigun, Europa mendebaldeko aeroportu batzuetan izan duguzan, mugimendu arraroak, ez da, dronak eta eserezetik agertuta eta Hor, Rusiak eragin zuzena eukigura dau Europan kontra. Eta hor, defentsa bat antolatu behar dugu, estatu batuak aliatu fidagarria ez direlako, ez dire. Eta egin behar duguna da, ez Amerikanoi armak erosi edo defentsa mekanismoak erosi, ez Europak sortu egin behar dauz, kostu egin behar dauz. Eta orduen, gastu militarra gora egin behar dauela, jakina, hori ezinbestekoa da. Trumpek esan dago eraginak izango dago arantzelak eta eragina badu. Eta txarrena da, azken baten, ekonomiak gorantza itxeko behar dauena da egonkortasuna. Eta Trumpek gobernatzeko modua da guztiz kontrakoa. Egon baten gauza bat dinotzu, bestean lagun izatetik ariru izatera pasatzen da. Eta orduen, hori azken baten, jendeak, enpresek, inbertitzeko eukileikien, gogoa desagertuten da. Eta gainera, kostuak eta merkatuak eragina jasotzen dabe, eta beste merkatu batzuk bilatu behar dituzu. Bitartean hor galera bat dago, jakina kezkatuta gagozala, eragina izango gola, eta eragina daukola, momentu honetan. Etxeko kontuetan, pasaden igandean Hispanitate egunez Gasteizen izandako gertakariek sortu dute polemika. Nola saiestu daitezke horrelakoak? Baitu, fasistek egiten dutena eta egiten dutenen metodoak ez erabiltzen. Hori hasteko, otxandianok esan eban, lehendakaria izan banitz, eneban baimenduko. Hemen ez dira baimentzen manifestazioak. Legea irakurri behar da. Komunikatzen dira eta kitxo. Eta debekatzea ez da hain erreza. Debekatu behar dozu arrazoi objektibo aipatuz. Eta teoriaz, leku baten kontrolpean eta manifestazio egitea, esate baterako, omenaldiak egiten jakezanien etako
presoei etxera itzultzen direnien. Batek esan leike, debekatuta, porque va a haber ensalzamiento del terrorismo. Zelan dakizu, hori gertatuko dala, eta hori eskauz hemen aurretik pentsatu, eta gauzak baimentzen dire, oso argi espadago, baimendu esparkatu. Lehen esan dodan bezala, ez dira baimentzen. Gauzak komunikatzen dira, eta ezin dozuz debekatu, holan, beste barik, zer gertatzen da? Hor dagoz, bakigu zer dan falangea, eta zertara etorri diran. Baina euren metodu guztiak erabiltzen, hori azken baten fascismo berberean jaustea da. Kolore bateko zeinbestekoa bakigu fascismoa eskumakoagaz lotuta dagoala. Baina esan daigun totalitarismoa eta euren metodoak. Horrek ez duguz gure kaleetan ikusi gura. Eta Otxandianok esaten dagoenean, eskara apaiza ez da ipaie hemen jutgatzeko eta salatzeko, eta zu politikaria zara. Eta politikariak zer esan behar du, jendeari esan behar duzu pentsatzen dugun gauza bat, ez, eta besteaz. Eta violentzia ikusten dozu nien, violentzia egon dala salatu behar duzu, esan behar duzu egon dala, eta salatu egin behar duzu. Hemen beti irakaslearena egiten, ez da, ikasgaiak emonez, eta gero, politikari batek, egin behar danien desagertu. Hori onartezina da, nire ustez. Ramiro González, Arabako Aldun Nagusia, entzun dugu esanez, falangea legezkanporatu beharko litzatekela. Iritzi berekoa zara? Bai, ez dago legezkanpo. Eta hori azken baten, Espainiako legeen arabera, izan beharko litzake, baina jakin daigun ze estadutan, bizigaran bai, Franco, egon zan, bai, de los caídos delako horretan, orain gitxir arte, bai, eta hainbat gauza, orduen, legezko partidu bat da momentu honetan. Eta hainbat, eta ez hori bakarrik, osea, falange dinugu, beste alderdi batzuk aipatu ginkez, ez da? Orduen, nik usteot, era demokratiko baten, jokatu egin behar dugunak, demokrazian sinisten dugunok. Eta orduen hor, bada ordenamentu juridikoa, eta hori bete egin behar da. Ez da justifikatzen, falangea goteak, egin zan basatikaria egiteko. Dana prestauta, beltzez jantzita, gauzak apurtu, eta ez, hori ez da antifascismoa. Antifascismoa demokraziatik eraikitzen da. Ertzaintzaren jokabidea egokia izan zen, dispositiboa egokia izan zen, gaur goizean aipatu dugu, sare sozialetan gazte batek salatu duela, pilotakada bat jaso, eta masaile zurra utzi diotela, egintzen, erantzuntzen modua eta polizia jokatu zuen modua egokia izan zen zure ikuspuntutik? Matraia zurrana ontxe entzun dautzuet, zuen boletinean, harrita zur lotu naz, gaurreia osteguna da, eta hau domekako gauza bat da, matraia zurra, ikertu beharko da, holan izan dan, ze hospitalean, zer gertatu zan, eta zelan jokatu zan, eta hori argitu beharko da, hori edozen polizia demokratikoak egin behar dau, eta ingo da, zalantzarik ez deukot. Nahikoa izan zen, etzan nahikoa izan, nik ez da, nien naz esperto bat. Neurriak ipini zirala bai. Eta ezustekoa emoneben, bertan egon behar etzirenak, edo suposatzen zen egongo etzirenak, ez da? Beltzez jantzitako guzti horrek, eta ertzaintzaren aurka, egin eban, ez bakarrik fasisten aurka. Orduen, neurriak ipini egin ziren, neurriak gehiago inoz ez dakizu, gehiago ipini behar diran, gitxiago, ondo kokatuta, ez kokatuta, nien az espertua, hori ertzaintzak berak erabaki beharko dau, ez da. Baina neurriak jarrita egoala, bai, eta batzuk neurri hoiek deusestu, bere biziko deusestu, eta naste borraste itzela montatu gura ebela, hori argi dago, eta nik uste dut hori azpimarratu behar giunkela. Ez nahikoa zan ala ez. Batzuk, naiz eta nahikoa izan,
hori deusestera eta istilu egitera joan zirela bere biziko. Hor ipini behar da azentuan nire ustez. Hitz egin dezagun EAJaren eta PSren arteko harremanari buruz. Somatu dugulako azkenotan, kanpora begira behintzat, kanporako proiekzioan behintzat, harreman hori gaiztotuta dagoela, tentsio bat badagoela hor. Ez dakiteneko handu ezarekin azkenengoz noiz hitz egin duzun. Atzo, esate baterako, hitz egiten dugu. Bai, ez, Artumon ona da. Ezberdintasunak ditugula, jakina. Partidu bi gara, ez gara bat. Eta... Baina somatu zaituztegu EAJko hainbat kargu instituzional somatu ditugu, puntu batean gogaituta handuezak presio egiteko duen moduarekin. Bueno, esan daigu, momentu baten alkarrizketa batzuetan, bai, gauza batzuk esan da bezala, eneko berak, beste kargu sozialista batzuk, gauza batzuk esan da bez, nik uste otolango ezberdintasunak, eta dagozanak, jakina dagozela, barne alkarrizketa batetan konpondu behar duguzala, eta konpone zina danien, era zibilizatuan atara eta maigainean jarri gauza batzuk ez dagoz adostuta gure akordioan, eta orduen, bakotxaber nahi dauen aldetik joango da, baina aldez aurretik barnean hitz egin da. Baina hartu mona, ona da, beste gauza bat da, begira da, ezberdina da. Eta batzutan, igual, publikoan esan beharko ez diren gauzak esaten direla. Kontua da, bai, handuezak berak, eta bai beste buruzagi sozialista batzuk, tartean, Jose Ignacio Asensio hemen mikrofono hauetan bertan, EAJaren barne erreleboari ere egotzi diotela harremanak oztu izana. Ez dakit, konfiantza lortzea kostatzen ari da, esate baterako atzo handuezarekin izan zenuen hartu honetan, oztasun hori igartzen duzuzuk? Ez dakit, behitxu, nik urte asko mondo daz Madrien, eta euren jendearekin, eta baita ere pepeko egin, hartu monak izan ditut eta onak, eta konfiantzazko giroa, sumatu dut orduan ez dut uste hori zinezgarria danik. Beste gauza bat da, gitxi, ezagutzen dugula alkar, orain dela denbora gitxi ona itzuli nazelako, baina, horre ez dela konfiantzarik eta ez dela hitz egiten hori ez da holan, ez da duela, nik behintzat holan ez dut ikusten, eta badinotzut, plaza txarragotan ibilinaz eta arazorik ez da egon, orduan ez dut uste neuri aurrelakorik leporatu jatanik. Eta nola hartzen duzu PSetik egiten dizueten kritika esanez EH Bildurekiko lehiak baldintzatuta ari zaretela politika gintza egiten eta ari zaretela azpimarra jartzen identitarioak diren gaietan? Ez dut uste holandanik, ez da, behitu zu, esate baterako zetan. Adibide gisa jarri dute autogobernua, edo adibide gisa jarri dute enplegu publikoa sustatzeko, hizkuntza sustatzeko enplegu publikoaren legearen erreforman. Baina autogobernuan oso argi dago, eta sozialistek badakie, eta hola adostuta dago, bat etorri behar dugule 3 partiduak, gitxienez. Orduan hau ez da bien arteko gauza bat, ez PSOE BNV, ez PNV Bildu, ez Bildu. PSOE, ez da, pero PSE hau 3 arteko adostasunera, eta gero zabaldu alba da. Eta hori parte guztiak daki, orduen, ez da egite hortik esteko. Eta beste alde batetik, euskeraren kontua, guk behin eta barrez, eta parte guztiak dakie, eta sozialiste badakie bebai, borondatea daukugula, akordio zabal batera heltzeko. Da horretarako uste dugu guk egindako proposamena egokiena dala. Mugimendu bat egin behar zala argi dago, azken baten, izan ditugun sententziak bertan dago zelako, orduen, zeo zer egin behar da. Adostasun zabal batera heldu behar da. Eta guk borondatea daukugu sozialistekin adosteko, bere. Eta ari dira adostasun horretarako bidean urratsak ematen, ikusten duzu gerturatzerik egonda? Ondino denbora dago eta egon daiteke, ikusiko dugu. Hori jorratu beharreko, igual, bezperan ezin daiteke
ezin daiteke esan, ez dago borondaterik, ezin gaiteke heldu akordio batetara. Hori ikusiko dugu urrengo gunean, ez da, onartu edo ez onartu edo, bueno, tramitazioaren azken egunen ostean esan beharko da, baina egune honetan, eta gure borondatea, eta bain publikoki dino, eta sozialistekin akordio batera altzea. Eta gainera, nik uste dut, badugula, badao eremu nahikoa, akordio batetara heltzeko. Autogobernua eguneratzeko eztabaidari dagokionez, hizketan ari zarete modu diskretuan eta barruan hitz egiten denaren inguruan xehetasun gehiegirik eman gabe, baina alderdi eguneko ekitaldian zuk esan zenuen edozer gauza ez duzuela onartuko eta baldintza gisa jarri zenituen nazio aitortza, arbitrajea eta atzerriko presentzia. Nazio aitortzak zer hartu beharko luke bere baitan? Bueno, ni hemen hasiko azaltzen, zertan gabiltzan, ze izan daiteken, eta ze nik uste dut hori bere momentuan adierazoko dela. Baina bai, esan eban, benetako jauzi bat egiteko espada zertarako. Ez da, gainera, badakizu, ondo ezaguna da, tramitazioa nahiko zaila izango dala, ez da, orduen benetan jauzi bat egiteko balioa euki behar dau. Eta hori argi itxigura neutzan, bai jendeari, bai euskal gizarteari, baina baita ere beste partei, ez da. Bitarikotasun efektiboa diozunean, Urkullu lehendakariak aipatu izan duen kontzertu politikoa izan daiteke ideia bat? Nik uste dut hori oso ideia ona izan zala. Ikusiko dugu zelan garatzen dan. Gai aldatuta, eta autogobernuarekin zer ikusia duela. Espainiako gobernua ikusten duzu, Gernikako estatutua, egun indarrean dagoen autogobernu estatutua, urtea amaitu aurretik agindu bezala betetzen. Okerrezpa gaude pasaden astean Espainiako gobernuarekin zer horrek izan zenuen, Montero ministroarekin zer horrek izan zenuen hartu emanen bat? Bai, nahiko diskretua, bai, agendean tera usan, antzadan ez bai. Eusko Jaurlaritzak azaldu dau zein da bere posizioa gai guztietan, eskumen guztietan. Eta txosten hori osoa badauka Espainiako gobernuak. Orduan eta gauza batzuk lehendik ezagutzen zituan. Orduan ez dago atxakirik, pausuak ez emoteko. Nik uste dut, bendu baino lehenago, beste pausu batzuk emon behar dira, eta mongo direla, uste dut. Dana izan behar, leuke. Holan izango dan, Madrilek zelan egiten dituen gauza jakinde, zalantzan diak ditut. Baina hor, nik uste dut, danak bultzatu egin behar dugu, aurrerantza, mai gainean une honetan dagoana, bete daiten, eta borondatea erakutsi beharko dabe. Sánchezek iraun behar du hortarako. 2027 arte utxiko diola, aste honetan berriz ere esan du, zuek itxaropen hori daukazue? Baina Sánchezek iraungo dau berak nahi duen arte. Berak dauka botoia. Berak sakatzen espadu, iraungo dau. Bestela ez dago beste alternatibarik. Eta aurrekonturik onartu gabe. Legea kontutan hartzen badugu. Aurrekonturik onartu gabe. Nik zer ikusten dut. Argi eta garbi esango dut. Nik itxura asko ikusten dut. Horrek esan gura dau terrenoa prestatzen, ari dala. Esate baterako, aurrekontuak zergaitik ez dira aurkeztu epemuga aurretik. Ja pasatu dugu data. Lusatu nahi dala, jakinda, ziur asko, ez da bela aurrera egingo. Zergaitik ez da aurrera egingo? Eta behin Podemosek ezetz, esango da. Podemosek kontra Franco vivíamos mejor, nahiago dauza hauteskundeak egin, eta Yolanda baztertu. Baina ez hori bakarrik, behitzu orain jorra abortoaren inguruen eginda bena. Osea, neuretzat burla egitea, emakumei burla egitea da, proposatu da nik 43. artikuloa entzune banen dinu, zer da, hau, edozein konstituzionalistak azaldu aldautzue. Hori da, printzipioetan, hori ez da eskubide subjektibo bat, eta orain dagoen moduan legea konstituzionala zala, esaten eban konstituzio zitegian, 15. artikulan hau da, eskubide subjektibo baten pean egoalako, orduen garantia, bermea, ahultzea da, orain PSOE proposatzen ari dana, eta segaitik egiten dago lan, ez da sartzen ondo egiten, ze ondo ingo baleu, horrek suposatzen dago, botazioaren urrengo gunean,
hauteskundea konbokatu behar direla. Orduen zer da, oitxura hutza, gainera jakinda ez dekozula gehiengoa, hau zer da, emakumei burla egitea, orduen, ze Ulertzen dute iruditzen reforma hau ez duzuela babestuko. A ber, ez dugu babestuko, ulertu idazu. Esaten dauzkuena da, emon aldeko botua emakumeen eskubidea ahultzeko. Ze boto emon behar dugu? Ze boto emon behar dugu? Erreforma konkretu horreri buruz, ala hau da referendum bat zuek abortuera aurrean ze jarrera dukuzuen, guk argi eta garbi itxigen duen botazioan. Guk baietz, esan geuntzan legeari, ez da bai da sakon bat egon zan alderdian, eta baiezko botua mongendun orduan hau zer da, itxurak eri utza, eta horlako gauza garrantzitsuekin ezin da jokatu. Jokatu ez, jolastu. Denbora gutxi daukagu, baina Bizpahiru gairen inguruan galdatu nahi nizuke. Bata, abiadura handiko trenaren inguruan. Espainiako gobernuak zundaketak egingo ditu, Aralar inguratuz Ezkiotik Nafarroako lotura hori bideragarri ote den ikusteko. Zuei ministeriotik ezer jakinarazi dizuete 3. aukera horri buruz? Eske horretan geratu ginen. Horrek ziran egin beharreko katak. Da, baina, joder, bada denborea, eginda egon beharko ziren, jadanik. Eta, orain dino itxaroten gabiltz. Orain dirudi, dei batzuk egon dira, eta horretan dabiltzela, eta ia egia dan, ez da, baina horretan geratu ginen. Udaberrian zuen kongresua egin zenutenean, aukera denak teknikoki aztertzeko geratu zineten, baina bereziki 3. aukera hori aztertzeko egin zen eskaria. Hori da gehien gustatzen zaizuena? Parkatu 3. aukera hau, alegia, Aralar inguratuz egitea bidea, hori da gehien gustatzen zaizuena? Esan geuntzen da, hori izan azken baten Eusko Jaurlaritzak proposatutakoa eta abar, hoize. Eta gainera, esan zen, eta gure akordioan dago, Espainiako gobernuarekin ados jarri egin behar garala, parte biak Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak, eta baitare Nafarroko gobernuak, ez da? Guk zer eskatzen dugu, kata horiek egitea ikusteko ekologia aldetik, eta baita ere, kostu aldetik, zetan geratzen den gauza. Eta horren ostean, erabakia hartzeko, eta lehen gura ditugu datuak. Zu EAJko presidente egin zaituen prozesuak luze jo du, eta aldaketak proposatu dituzu estatutuetan, orain abenduan egingo duzuen urrengo batzar horretan, besteak beste, gehienez 30 egunera laburtuz prozesua. Posibe da hainbeste laburtuta prozesua, orain arteko berme guztiak mantentzea? Bai, alda, eta mantentzen dira. Baina, behituzu, astebetean edo 15 egunetan eitzen da beste partidu politikoak euren prozesuak. Bitu, orain dala gitxi bat gertatu da eta inor ez da enteratu, arloko erresponsableak izendatu ditu Bilduk. Eta antzadanez, ez da beste proposamenik egin, bakarrik ejekutibak esan dakoa, eta boto telematikoa izan da. Ez dakigu zenbatek emondaben botua, eskara enteratu prozesurik egondanik, ez dakik zenbat egunetan izango zen, pero seguru oso laburra izango zala. 30 egunetan berme guztiak emon daitekez. Eta egia zan gure prozesua bai dala, komplikatua, eta batez bere alderdikide guztiak daukie aukera. Benetan parte hartzeko. Gai zehatzen inguruko barne kontsulta ez lotesleak egitea ere planteatuko duzue, telematikoak izango dira hauek ere, ze helbururekin? Alderdikideen zuzenean jakiteko asmoarekin, ez bakarrik hiri erakundeen bitartez, ez da? Dire beste metodo batzuk, eta beste batzuk, estatutuetan ez dago zenak, eta aplikatuko ditugu, segun ze momentuan eta zer dan egokia. Gaur, Donostiako udalean izango zara, osoko bilkura izango da, Eneko Goiaren azken osoko bilkura, nahi izan duzu ura babestu. Errelebo honek, ze puntutarainoko norabidea markatuko du, esan nahi dut. Eneko Goiari mugatutako errelebo bada, edo Eusko Alderdi Jeltzalea plaza garrantzitsu batzuetan astera dijoan errelebo baten lehenengo urratsa da. Enekorekin egon gura duz, laguna izateaz aparte, lankidetzan ibili gara hainbat proiektutarako, Donostiako hainbat proiektutarako. Eta nik uste dut,
oparo batzuk izan dituela Donostiaren alde, eta erakutsi dauela lan sakona egitean zer dan. Orain egiten dugu aldaketa, eta gainera, beragaz bat, egondan beste pertsona bateri erreleboa emonez, lankide izan da, hiria oso ondo ezagutzen du, eta, Eusko Alderdi Jeltzaleak nik esan eban, heldu nintzanean esan eban, beste referente batzuk bebai, sortu egin behar ditugu, eta Eta, egingo ditugu mugimendu batzuk, eta bere momentuan egokidanean eta egin behar direnean, adieraziko dira, egiten badira. Bai hemen, beste leku batzuetan. Baina Gipuzkoa oso garrantzitsua da. Eta Eusko Alderdi Jeltzalea egongo da Gipuzkoan, eta erpegia emongo dau. Eta burrukatuko dau, hurrengo hauteskundetan eta gogor. Eta nik oso serio hartzen dut hori. Eta, hor mugimendu bat emon dugu, danak adostuta, danak ikusita, hori izan leitekela egokia, enekok bere lana berak azaldu eban lez, bere lana eta bera arduratuta egonak, amaituta, eta hause izan dela unea, pentsatu dugu. Aitor Esteban, EAJaren Euskadi Buru Batzarreko presidentea jarraituko egunuke, beste gai asko ere badaudelako, baina denbora gabe geratu gara. Hurrengo batera arte. 9:00 pasatxo.